Kaixo artistak, ona hemen hirugarren aho korapiloa. Ai ama, horratza eta aria zezaiak diren elkartzea. Beraz, aho korapilo honekin, erreekin eta beste soinu batzuekin jolasten dugu. Gainera erritmoa dauka, abesti batekin egin daiteke. Ea ze iruditzen zaizue. Arriola, marriola, horratza zorrotza, zizta gaitza, aritzarra, tira-biran, zirrintzarran eta zast! Zaiatu altzarete zuek, poliki-poliki, gero eta azkarrago, eta ia azkenean egitea supermega azkar. Arriola, marriola, horratza zorrotza, zizta gaitza, aritzarra, tira-bira, zirrintzarra eta zast! Ja, zelan egiten duzuen. Beno, urrengo aho korapilora arte praktikatu,